hauezin deialdi bat egin zen eta anitza den talde bat bildu gara. Lehenengo mailatik 4. maila arteko ikasleak gure ekimena aurrera eramateko. Gure helburu hauezin ongizate emozionala eta osasun mentala sustatzea da. Egunerokotasunean bizi ditzazkegun egoeren eragin negatiboek eskatzen gaituzte, horregatik gai honen inguruan kontzientzia sortu nahi dugu gure komunitatean. Osasun mental indartzeko taldean gai hauen inguruan hausnartzeko eta ongizate emozionala bultzatzeko ekimen batzuk abiatu nahi ditugu. Gure ikaskidentzako erreferentzia esan nahi dugu eta horregatik prest gaude zuei laguntzeko, entzuteko eta zuen prozesuan egoteko. Inkesta bat pasako dugu, zuen ongizate emozionalaren iritziak eta kezkak jakiteko, baita behar nagusiak ere. Inkestaren emaitza kontuan hartuta, hainbat ekintza egingo ditugu. Inkestak, tailerrak, zinemaldiak eta bar. Soinean bereizgarri bat eramango dugu. Zuek gurekin zuzenean harremanetan jartzeko, baita gure Gmail eta Instagramaren bidez egin dezakezue. Liburutegian arnasgune bat sortuko dugu. Bertan, gai desberdinen hausnarketak eta gai desberdinen inguruan irakurtzeko aukera izango duzu. Kutxa bat egongo da, eta egindako hausnarketak bertan sartu dezakezue. Proposamen berrietarako irekiak gaude. Omiteko ateak irekiak dituzue, zuen zalantzak ekartzeko eta baita gurekin egoteko ere. Leku segurua da, entzunak eta ulertuak izango zeate.